Kaixo eta ongi etorri berriro ere, gaurkoan ekainaren amairua aste artea, patxi urrutia gure oiko kolaboratzailea izanen dugu gurekin, baina lehenengo guazen betiko edukiarekin. Eta orain, efemerideak. Mila an tamairuan, Josef Bonapartek Espainia utzi zuen behin betikoz. Mila bederatzirun Adolf Hitler eta Benito Mussoliniren iren alkarrizketa izan zen Venezian, Italia. Mila bederatzerun bostean, Ego Afrikan arraza ezberdinen arteko eskontzak eta reman seksualak zigor gabetu ziren. Bi an barrika da barrikada musika taldeak milioi bat kopia saldu zituztela ziurtatzen duen, diamantezko disko saria zuen. Guazen orain, aste honetako agendarekin. Aste azkenean, zezen plazaren eta jemin guairen lehen bizitaren mendeurrena. Bizitak idatu Euskaraz amalauan asteazkena bostetatik aurrera. Ibilbidea arte petxetik, kortetatik, erizaindegitik eta eunka historio gertatu diren kale kaperatik. Bestetik, liburutegi miragarria, ekainak amalau, zeiter ditan asteazkena, irakurletaldea arrosadia, euskarazko irakurketa kluba, Alice Munroren zorion handiegia liburua komentatuko da. Ostegunean, kantu eta hitza musika zikloaren barne nahiak nahi kontzertu eskainiko du Oko Andre Maria Plazan arratzaldeko sortzietan. Sarrera doakoa lekua bete arte. Euria eginez gero kontzertu arraldoien txokoan izanen da. Eta maitzeko ostiralean, jere jef elkartearen aldeko ongintzazko kontzertua padezigan elduen abes batzaren eskutik. Gainera, elkarteak Senegalen egiten dituen proiektuekin laguntzeko ekarpen ekonomikoa egin daiteke. Arratsaldeko zazpiter ditan kaputxinoen elizan. <Sessiz Hitler> Guazen orain gaurko egunkarien azalekin. Diario de notiziasen berri nagusian lehorteak hogeita maika mila hektarea zereali eragiten dien afarroan. Hau da, aseguratutako azaleraren euneko hogeita Eribera erdialdeko eremua eta lizarraldea dira ur faltak gehien kaltetu dituen eskualdeak. Argazki handi batean, mila laure unta hogeita eta irakaslek parte hartzen dute eskola kanpainan. Beste berri batzuetan, laso aldakan operatuta, ze hilabetez egongo da frontoidatik urrun. Osasunak, aste honetan bidaliko dizkio dokumentuak guefari bere azalpenekin. EH Bilduk laurako gobernua proposatuko die PSN geroa bai eta kontigo zurekin alderdiei. Saiaz, UPN-etik kanporatuta, kongresurako peperen zerrendaburua burua dana farroan. Diario de Navarran, Bilduk PSN presionatu du asironen alde egin dezan iruñeko alkatetzan. Ezkera bertzaleak asironi jarritako betoa desblokeatzeko eskatu du. Sergio Saiaz dana farroako peperen zerrendaburua diputatuen kongresurako. Argazki nagusian, markados por el fuego. Javier Martxok, bere anaia, Jose Marirekin batera, duela urtebete San Martín Uxen egindako argazki bati eusten dio. Beste argazki txikian, Berluskon eriotzak aro bat izten du Italian. Eta beste berri batzuetan, terrazak eskatu dituzte Garzia Katañonen. Geroratutako zigorra, osasunarentzat irekitzen den bidea. Garan, bitero eta sinonek gobernu itun zabal eta aurrerakoiak proposatu dituzte. EH Bilduren gazteizko eta iruneko alkate bi udalak zuzentzeko eskubidea berretxi dute hauteskundetako irabazle gisa, bat eta boto gehien lortu dituen aukera aurreiakoia izateagatik. Argazkian batean, Berlusko niren arrasto politikoa ez daitzalikoaren eriotzarekin. Eta beste berrietan, eunta hogeita sortzi errepublikaren bilaketa asida kuelga murosen. Bayonan, hor irudiak berritu dituzte patxa plazan, oroimenari eusteko. Berrian, argazkian batean antipolitikaren aitzindaria Silvio Berlusconi. Azken hogeita mar urteotan, italiako politikaren protagonista nagusia izan dena zendu da. Irualditan izan zen lehen ministro. Eskuineko populismoa, ustelkeria uziak eta bestelako eskandaluak izan dira haren ibilbidearen ikur. Beste berri nagusian, uemako herrietako osasun langileen euneko geitamarrek ez dute egiaztatuta Euskara maila. Ez da, evoluzio argirik guzten ezagutzen, udalerri Euskaldunen mankomunitatearen arabera. Eta beste berri batzuetan, asironek ez du peseneren jarrera aldatzeko itxaropena galdu. Ukrainak adierazi du zazpi udalerri eskuratu dituela. Biktimen gorpuzkiak ateratzen hasi da erorien aranetik. Amaitzeko Euskal Herria irratian, berri nagusian, bel pozuetak dioenez, eskuinak EH Bildu beste garai batzuetako kontuekin lotu nahi zandu lortutakoi zilegitasunak entzeko. EH Bilduren ustaiaren hogeita iruko autagaiak nabarmen dudu indarabertzaleak determinanteak izan direla politika aurrerakoiak bideratzeko. Eskuinaldeko goiko partean, elako kidea irati nioelos, Nafarroako langileen baldintzak Nafarroan negoziatzeko eskatzen du. Eta azkenik, beheko albistean, eta EH Bilduk bilera ginen dute gaur eguerdian. Orain gaur eta biharko eguraldia. Gaur giroez ez egonkorra izango dugu oraindik. Orduek aurrera gina ala zaparradak botako ditu. Iparran lehan lehenbizi eta zenbait txokotan zaparradoriek mardulak izango dira. Eguerditik aurrera ipar mendebaldeko aizean abarmendu egingo da eta zaparradak hegoaldera ere edatuko dira. Gauean euria ugariagoa izango da iparreki aldean. Odeien eta ipar mendebaldeko aizearen eraginez temperaturak behera egingo du eta orokorrean hogeita bi azpitik geratuko da. Azte azkenean, pixkanaka bada ere giroak lasaitzera egingo du. Alabaina, goizean kantauri suraldean euri egingo du ugariago ekialdean bertan goizaldean zaparra da mardulak bota ditzake. Arratxaldean euria iparralden egingo du gehien bat, baino geroz eta gutxiago. Egoaldean odeiak gutxituz joango dira arratxaldean. Iparmendebaldeko haizea baldeko aizea bizi da oraindik, Nafarroa egoaldean behatez ere. Temperatura maksimoak apur bat igoko dira barnealdean eta antzekoak izango dira kostaldean. Beno, ba, Ratxaldeon, gaurkoan patxurrutia gurekin daukagu, gaurko errepaso bat egiteko, eta, ba, Ratxaldeon, urrutia! Baita zuri ere, eh? eta gainera, bueno, pozi gaude, gaur orpei berri bat ere dugu gurekin, izune, eh? ongi etorria, lehen biziko gauza, espero hemen luzez, elkarrekin lanian Lantia. edo, izketan harituko garela, eta, bueno, pues ya, zer deparatzen gaituen etorkizuna. Ea berre, ea Eta lehenengo eguneko urduritasuna gainditu eta hemen txego ingera gu solasean guztu guztu. Hori da, eta gaurko tasunari ba, eh, espazio bat eman. Beraz, hasiko gara lehenengo gaiarekin pilpilean daukaguna dela gobernuaren eraketa. Zer gertatuko da Iruñeko udalarekin eta Nafarroako parlamentuarekin? Pues bueno, oraindik eh, gauzoiek ikusteko daude, ez da zerbait horren inguruan argi, nahiko argi agertzen ari da, iruineko iruñeko alkatetzaren etorkizuna non den ez da parlamentua izan daiteke argiago, baina, bueno, pues, e, gertatzen ari da, askotan gertatu izan dena, e, txantajean aurkitu izan dela Euskal Herria Bildu edo inguru hortako filosofia hartzen duen taldeak, Eta bueno, pues horri erantzun bat eman behar zaiola, baina <coughs> zaila da, zer engatik erraten erranduten bezala, txantaje baten aurka gaude. E, begira, e, e, demok, demokratikoa zirenetik, ja inbertzialdiz gertatu da berdin, nola eskuine esartzeko, eh, beti boto eman behar e, pesoeri hor e, konponbide bat aurkitzeko, ez? Eh? baina bueno, pues, e, e, pensatzen dugu bilduko e, botu emaleak nor, e, badutel eskubideare beraiek ordezkatzen dituenak, dituztenak hor ere, bueno, pues parlamentura buru sartu daitezkela gehien bat botuak horretarako laguntzen balin bat ez? Baina bad irudi hemen txantajetik bizi diren zen baitzuk asko zera gehiago nahi dutela txantajia egin eta horren inguruan bire, beren, beren e, e, etorkizun oparoa postuen aldetik gordetok. Eta horretan or gaude orai borroka hortan gaude, sistema hortan gaude, eta ez xuxen, zer gertatuko den, baina, bueno, e, badiru di bilduk erran duela, ja aski dela, ezin dela berritzere ere, be, beren eguneko ego itezaztiko kopuru, uh, kopuru mantendu nahi duela, errespetatu nahi duela, botu emaleen kopurua, eta hor dago asuntua ez dakik guztusen zertara iritsiko den, baina, bueno, azken finean, e, zina dena da azkeneko lau urtetan oposizioan elkarturik aritu diren lau talde, orai, ezin dutela gauza berdina egin, orai hauteskunde hauek, edo parlamentuko antolakuntza hau, eta gobernuaren antolakuntza hau, eta iruineko udalaren antolakuntza hau, nondi norakoak izango diren, ez? Horren gati guztetuko, bueno, filosofia bat defendatzen baduzu, ona da gaur eta ona da biar, eta ezin zura da egoera zure alde balima da momentu batean, edo zure esku dago zerbait egitea, bueno, pues hori edo babestea. Hemen printzipio bat zu berdiren mantendu eta gehien bat e, e, ingurukoekin leialtasuna ere. Hau ez da gertatzen ari momentuz, baina bueno, ikusiko dugu larun betartean zerbait gertatzen den eta larun batean izango da normalean azkeneko hitza gaur irakurtzen egon nahi zehatxe bilduke eskatu duela kontigo zurekin geroa bai eta pesen erekin lauko udal bat sortzea hori nola egingo zein? Eta alde bat bezala, e, pues bueno, denek parte hartzeko moduan, gainera denek elkarrekin lanien aritzeko moduan, eta hau posible da zeren azkeneko lau urtetan hau gertatu da eta gainera oposiziotik gertatu da hau. Arrazoi pilaka badaude errateko hau ere aukera bat badagoela baina hemen gertatzen dena da pesoe txantajera ohituratua dela, txantajek egitera, pesazu balduzekin egin zigun dilen dabizikoa, dela berroi urte, <coughs> eta geroztek beti egoera berdin edo e, nahiko egon gara ez. Bueno, tartean, bildu edo bildu ornezkatzen ordezkatzen zuen ideologia hoi, kanpoan gelditu izan da, ilegalizatu izan da, baztertu izan da, eta oraindik ere politika horrekin segitu nahi dute zenbaitzuk, berai dagozkion postuak gero eskuratzeko, ez? Zerengatik ez daude beraiek dituzten botuekin ez dute hoi egiteko eskubiderik. Baina, bueno, pues, aprobetsatu zegoera nahi dute bueno, beraien ganatu e, pues, kargo alik eta gehien, ez? Eta horrekin ez gaudea doz, ez den dugu denen artean zerbait egin behar dugula. Prinzipio ez dela, nor den jefea prinzipio dela egoera e, aztertu egin behar dela, e, bultzatu egin behar direla den eskubideak eta hortaragoaz eta hau da proposamen bat orainak arte egin den egi erres izan daiteken konponbidea hau da eta bueno kusiko dugu noraino iristen den edo zen nolako erantzun ematen duten eta nor aurkeztuko litzateke bere burua alkate kasu honetan aur, aurkitu do asiron utziko dute, aziron, dute ez, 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 alkate izate ezin ez da ezin dugu ezin ez dugu nada inolako chantajetan erori Erra, eskaintzen diegu, elkarrekin aritzera, baina ezin duguna da, gure botuen ordezka pena edo, sasira botatzea. Gure emal, boto emaleak, badute bertze dozeinak bezen bat e, eskubide, eta gainera, e, bueno, pues, botoetan e, irabazia, eta kiko, eta hoi ezin da, hori ezin da, baina, bueno, aigera eskaintzen denen artean egiteko pro, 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 proiektu bat, plan bat, eta bueno, pues horren zein gaude. Bueno, ba, espero dugu ea larun batean zerbait erabakitzen duten, eta gero udalerri txiki txikietan ere badago arazo hori, edibidez, antxoainen ere gertatzen ari da, EH bildu bilduk ia e, gehiengo absolutua lortu zuela, eta oraindik dik badaude plenoetan ea ea EH bildu e, ba, irabaziko duen, eta alkatasuna e, lortuko duen, edo egingo duten koalizio bat, EH Bildu ez da ateratzeko. Pues dena ikusi berra dago orain eta leku gehiagotan ere badaude horrelako arazoak, bertze ere, baina, bueno, ikusiko dugu, eta gehien bat guk eskatzen duguna bildutik, eskatzen zaiena e, denei, da leialtasuna, eta da argitasuna, eta txantajerik ez, eta bo, denen botoa berdin baloratzeko, ez nazki, ba, zueko botoak hemen gobernua e, egiterako orduan istuin pisua izatea, eta gainerako guzia paperrun botatzeko modukoak izatea. Bueno, ba, orain, ba, gai ez, e, aldatuz, joango gara bastanera. Ni hor pixkat nago, beraz, kontatu, kontaiguzu zer den erdiz bastaneko kontu hori. Bueno, pues erdiz hemen ere solas egin izan dugu bertze batzuten, hor gertatzen dena, ertizen da, bueno, mehatze bat edekin eh, nahi duela man, eh, magnesitasko bueno, enpresak, multinazionalak, eta horretarako non egin nahi du, eta baztango bazka eh, oberena dauden eremuan. Non belar oberena dagoen baztanen, hor nahi dute eremu mua eh, hori egin, ez? Eta, bueno, pues, e, eh, beraiek es, bakarri dutela eskubidea lurroie horiek lurroie, manejatzeko, lurroien disfrutatzeko. Horrengatik, e, bueno, pues, eskaini egin diote edo akordio batera edo nahi dute e, hasi dire tra, tramite guztiak egiten bere ganatzeko magnesitas. Magnesitas nor da? Multinazional bat, e, pues, ez Argentinan edo Alemanian edo ez da dagoen, multinazional bat eta bueno, pues, horrekin. Eta bastan duen altxor handi bat, bi mila urtez e, altxor bezala izan, bizi izan dena gure e, abe, e, animaleak bazkatzeko eremu oberen, baztango eremu oberena, nahi diote horai oparitu enpresa multinazional bati. Zer entruke? Beherezazu, ez dut inoiz ikusiniko lako negozioak egiten modu hortan. Zer entruke, bakarrik, bueno, promesa do, zerbait izbat, ez da gona idatzi zartua, ez dena firmatua, ez da, eh, non erraten den, bueno, pues, eh, eh, zer, hor, hor, lan postuak, eh, eh, mantenduko dituztela. Baina, zeren trukeek pasten zaier muzu truk? Eta hau da, onarte zina dena, prinsipioz, ez da onartezina komunala oparitzea, zenengatik komunala da, ez da udala komunala, komunala asko zere gehiago da. Komunala baditu bere legeak eta hor, komunalak ezin dire saldu, ezin dire trukatu, ezin dire oparitu, baina berdin da, orai hemen multinazional hauek heldu dire, eta beti izeten dute zenbait lekutan, beren interesa interesa babesten dituzten zenbait zin negozi. Eta kasu hontan, harri dago. Zeren ta, nik ez get, zer ikusten duten positibo horrelako pari bat ematea, eta joder, e, hainbeste lan postu eman behar dituzten, eman dezatela idatziz, zenbat lan postu, zenbat diru, zenbat kamion bako txindeko, eta karo, ere dena xeatu behar dute, zeren gati gor, kamionak ibiliko direra, horko flora, fauna denak hankazuetik patoko dituzte, ez? Gure bizi eremua edo jende edo animale haunitzen, edo etkologiaren babesean nahi dugula horai bizi, etorri garrantzi gehiago eman nahi dugule, pues, e, e, kontrako zerbait da egiten ari garrina hor. Hoi, onarte zinaren hor saiatzen ari da baztango jendea, ardiz bizirik plataformaren barruan dauden jendeak, buru lanean eta gero Eh, oh, inguru gu, giro zabal bat badute. Eta hor, zenbait talde municipal ere buru sartu dire hor, zikinkeri hortan, guri kentzen, ez hori emateko. Baina zein da arrazoi nagusia? Zeren, zertarako? Hori sortzeko. Ah, Bakarrik hoy, lan postuak emango dituztela. Bai, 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 baina gainera ez, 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 baina ez sinatuta. Ez, ez, sinatuta, ez da deus ere bakarri, bueno, pues nola multinazional bat badator, pues guazen bat Eta nola multinazional horrek izango duen esperantza norbait irabazteko arte honekin edo arte txarrekin, eta hoi da susmoa, zerenta, bueno, pues ya, haute eskundia pasatea, ya sigire berritze, eh, e, nola baitere, ligetzen bat deti bertzera, eta karo, dagoen arazo politiko hori irabazteko. Baina ni zeur nago, gainera hemen badaudela, azpik jokoak ere badaudela hor, ziren. beste, beste izezin da ulertu, azkeneko amarro, amabi urte dago hauetan, magna, eh, magnesitas, Ein eh, diru saltzen ari da propaganda bize kirol mundutan babestu zau babestuz bertzea Lenguaren ere gustenuen hemen Iruñeko e, eh, lehenengo mailan dagoen estatu espainiarrian ere una no, persona ere, magna bezala jo, jo, deitzen dire eta claro zertako ai dira hainbeste diru publizitatean sartzen pues, bueno pues espero dutelako zortik asko zera gehiago eskuratuko dutela bete laburrean eta hor bueno geroa bairen jarrera ulerte zina da ulerte da eskoin muturre handiena bezala bezalako mm, e, ideiak edo mantentzen ari delako zor, Eta horranglei bueno, pues hau bastante arrentzat eta bueno, Nafar guzienzat ere azka finean ikesi behar gutu denek komunalak errespetu bat merezi duela eta komunala denena dela eta ez talde politiko batena abakarrik. Vale, eta ba beste gai batekin hasiz ze banka berri baten sorrera ematen ate ematen ari. Ah, ez da gehiegi agertu baina egun orai dela mahor egut edo agertu zen banka etika krisian zagoela eta zenbait jende gana zirela beren diru erretiratzera tetzagola dirurik edo eta bueno pues e, ustunen hau ere beste bueno bankoak tarteka egiten dituzten eh? kalte horietako bat izain zela, zait pues bueno, dirua bildu, eta gero momentu batean dirurik ez dagoela, askotan gertatu izan baita. Baina zor, ez dut gehiago informazio gehiagorik ez inon ere irakurrit, ez da egizertan dagoen gaia, baina momentu batean, horren inguruan hasi egin zen. Horde beharko genuke dirua gure txetan, gero hori ez gertatzeko, edo e, zein eta, da... Eta, eta er, txetan ere ez da, pues, er, erretzen mali meda zure txea, pues, barnean gelditzen da, dena, e, arre, beti badago arriskua, eh, baina hemen, Hemen problema da, horrelako gauzak egiten dituzten jendeak gero, ez diremen, negurri gehiagia hartzen horien kontra. Gure duzu, duzu? Bueno, e, Eskure aldu zaigo, e, e, egun hauetan agertzen ari da, telebiztean, rato. Rato izan zen ministroa, rato uste genuen denek e, aznarren ondokoa izan nintzela pepen, buru izan eta, bueno, pues, rato etzen hori izan, baina, ez banka... Bankian, bai. Bankian buru izan zen. Bankian zein e, mila, ez eh? mila milioi sal, e, zeifroietan egaltzen ez. Galdu egin ziren hor, desagertu ziren. Eta hoi atratzeko horrera, diru hoi ordain du ginoen denen artean, ordain du ginoen hoi. Eta horai Eldu zaizkigu horrekin, horrei egunero dugu telebistan azalpenak ematen diru kontu ez da izertak egitez. Baina nola izan daiteke horrelako lapurri karagarria telebistan egunero agertzea? Azkeneko azkenean nik bizitik... O sea, kartzelatik atera da. Eh? Ba, ez, ez omen dago ongi. Bai, eh, osasun arazoak omen ditu, oiek, oiek denek osasun arazoa dituzte. Bertze berekidia, Balentziakoare berdin. Harrek ere, kanzarra e, omendu baina hor da, e, agertzen da, nire telebizta. Baina unena behintzat, da, ikaragarria zaren ari da, gainera, ekonomiari buruz e, azalpenak eta lekzioak ematen, ez? Rodrigo Rato. Eta hau da, ze gertatzen da, pues betikoa. Arpatzen badute, norbaitek batzi duela txorizo bat, nekauen diez, kartzelera, propaganda, publizitatea denak egiten dituzte. Baina horrelako bat arpatzen dutele, bueno, el senyor, Eta ka, mundu horrako munduan bizigaratu, horrako munduan guk moztu egin behar ditugu horrela gertatzen diren gauzak eta behin salatu e, ez. Eta bueno, pues, hoi eh, da gertatzen ari dena, banka horrekin, unekin, bueno, pixke lehentxago ere bertze banka bat izan zen hor ultzan baldea, gainera, non eh, tipo batek eh, diru eskatzen zuen bere inguruko eta gero momentu ordaintzen zuen batekin bertzekin, eta azkenean hor hau katea eta gelditu da, bueno, ezagibera zen bat, baina, bueno, kristain zorrakin ofizialki. Eta, bueno, hola dire, eta horre, hoi da gertatzen ari dena inbart ere mutan, eh? Seguntan orden, e, bueno, berdin gertatzen ari da ertantzarekin, begirazazu, gaur, gaur, gaur kotasun handiko gaia dugu, e, naiz eta, ez da, lehenengo naferroko polizia, baina, bueno, azken finen aurridia, aurridia dira, Eta zer gertatzen ari da hor ere, bueno, pues horrei greban ari direla, eta orai ja ez dire ez zainak, ez dire lehen bezalako aia. Horai, dia, e, ez da izen egurriak hartu beharko diren, ez da egin beharko den, ez dire demokratikoak, eskui muturrekoa dire, e, bai, eta orain hartetzak egiten edo zer. Eta zer gertatu da, zehazki hartzen pues, e, zarekin. Zer gertatu da, plataforma bat egin dutela, eta hor da biltza egunero kalean, kristuin konzentrazioak egiten, eta lenguan egin zuten, bere egoitzen aurrean edo manifa bat, konzentrazio bat, eta, karo, zaintzen ari zirenak ofizialki, txalotzen, manifan zeudenei. Eta, bueno, gu langileok ezautzen dugu ongi zer gertatzen den, grebetan zaudenean, heldu zaizkitzu poliziak hipoitzen dazute zute goiti bera, eta beraien artean, beraien, e, beraiek atratzen dire gero horretara, eta beraiei etzei edo egin behar. Eta, gizarte ustela eta ergela dena, ez? Errolako egoera batean, pues, bueno, zuek langilea bezala baina, gero langileak heldu direlei ere, zuek txalotu, Eto. porque eske gauza bat dago, Bidez ez trafiko, e, trafiko ardura edo pastu behar zutela e, erkidegora, besor, e, egin zuten, zerbait, e, zerbait nahi zuten antolatu ez, erkidegora pasatzerakoan, eta erten zuten guardia zibilei eskaini zietela aukera hemen gelditzeko nafar polizien. Gero, erraten dute orai, ez fatxa honiz sartu direla, boksekoa direla, inbertze muhitzen ari diren horiek eta. Baina, zuek Ezinakien edo eh, zer, ez zuek e, e, fatxaka izi elemen sartzen. polizia bat besten. Horein txe bertan atzuek duzen edo laurteko zigorra ez izen bat multa bazutela zidenor edo no, enpresa batek konzentrazio batek egin zutenean zenbait atxilotu eta diru orain ordaindu behar isun bezala eta kartzelare bai. Eta karo gero, er, de, baina nor uste dute dutela dute, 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 hauek polizien. Zertarako dago polizia? Polizia gehien bat dago gu, gu, izitzeko eta gu izorratzeko eta gure dirua biltzeko. Eta gure kontra aritzeko. Nik ez dut oraindik inoiz ikusi. Ez dut inoiz ikusi e, eh, eh, manifa batean langile, e, eh, polizia atratzea langile babesteko. inoiz ez dut ikusi nik eh, e, greba egiten ari, ari garen laik. Eta, bueno, pues, e, eh, baldintza hobetzeko edo zerbait delaik, patronen gibeletik kurritzen, patrona jipoitzen. Eta patrona gizeten dira arduradun inbertze aldiz, horlako grebetan, gehienetan, horrelako gauza gertatzen direnean. Eh? Zuein, zer demonio da hau? Horlakoetan pues ari dira, eta mundu kontradiktorio batean bizi gara horrengatik eh, beti egon behar erne eta gehien bat horrelako pues gauza salatzen baina hemen. Ez daitezela erran unet hemen, que tenemos una policia demokratika. Yeah. Polizia ez da inoiz demokratika. Beren estatutuak alarraten dute. Zu jipoitzeko eskubide osoa daukate beraiek eta bezeaz, telebista jarri edo zein egunez, da ikusiko duzu zer pasteten den norbait eh, horrelako zerbait. Eta, bueno, beste begirazazu zer pastu denen Karabajal edo Karabal horko mediterraneko, mediterraneko eh, leku hortan, eh, lillako hortan, non elduziren amabortz afrikar eh, igeriketan pasteko, Espainiako aldera eta tirokatu zituzten eta entxegelditu ziren denak itxasua eta hemen ez da deus ere pastu. Eta hor eh, tirok, tirok aritu ziren polizi guardia zibilak, ageri ziren ederki ziren, baina ez zaien, ezer pastu da. Horrelako gauzetan, eh, ongi eh, aztertzen ez direnean eta konpontzen ez badira, hor dagoen salsa hor dagoen zikinkeria gero eta gehiago onditzen doa eta gero e, zailtasun gehiago ditugu gizarte demokratiko batean, edo antolakuntza demokrato bate, demokratiko batean bizitzeko. Beraz, liskarrekin jarraituz, hitz egin dezagun orain, arrazismoa den kontuaz. Ja. <coughs> gertatu dena. Horrei, ikusi dugu eh, Madrilko jokalari horrekin, gainera, bueno, pues, eh, egun hartan edo ez ondokoan. Vinicius, edo nola? Vinicius, bai. Da? da, bueno, pues zer, bueno, irein egin zuela, eta hoi salagarri da eta hoi ezin da onartu gehien bat, beltza izeteak izeten aldituen konotazioak historikoak eta ku, kontutan eduki. Baina, e, eta hoi salatu eta eta hoi onarte da. Baina begira, orain dela urte batzuk, gertat, beste gertakari bat horrelako antzekoa ez gehiago izan zen, e, partidu batean, E, e, futbol zelai batean agertu zen ikur fas, fatxalat. E, e, Nazien e, gurutzea dola bai. gauza agertu zen eta entrenatzailea holandar bat, Balentzia entrenatzen zuena, kusite hartu eta hasi zen kanpora gaten pasten ikusteko. Eta errantzuan, baldera nazi bat zagoan lekuan, beraketzuela inoiz, e, talderi zuzenduko. Eta gara, goratu zen, go, izan zen kristuin dizkarra. Eta etzen deus gehiago ipastu. E, eta orduan gainera zen entrenatzailea, etzen gainera jokalari batena entrenatzailea. Eta etzen ezer pastu. Eta gara, e, orai ere horrekin, bueno, Real Madridkoa denez, eta oso famatua denez, berriz ere hor, bertze bat. Ez da inuri utzi behar iraintzea, eta gehien bat kolore edo sexu edo ere ez dago eskubiderik baina nortaz aparte gero erran bat dugu. Eh? Seguntan orden gauza desberdin izaten dela gizarte honetan. Eta hemen, bueno, pues hoi erran dutzen kasu hau ere tarabajal edo tarabal, horta baina horrei berriki izan du gure hor merilako arresian kontra hor berroei hildako. Eta ez da zer pastu, pobria direnez ez da zer Bueno, bertze gauza bat erran Eta hau, gaurkotasuna du, zerengatik gati gandena askian edo lehizena da, eh, baziren lagun batzuk, E, bibokoak juntetu ziren Mirandan hor e, partid, futbol partido bat ere bat eta bueno, bidenar, bueno, elkartu, elkar ikusi zutelako, eta bidenar ere futbolak ikusi behar zutela. Pues ikusi e, zutela, ekauek zerbait ez ezagu izango zuten e, Euskal Herriko edo, bueno, dena denar ireinkasi ziren, eta bati buruen kristian ostia man, eta ubira igorri zuten, eta ubin egon da, eta ere uste dut ez dutela koman dagoela, koma induzido, baina hor dagoela. Zugu entzun duzu hoi, ez? Hoi, holako berri txiki bat zuten agertu da non Gehiago horrein dezut, ofizialki horretzen deus pastu, liskar txiki bat izan omen zen, hor, eta polizia bat izan omen zen zauritua. Personik ez, polizia bat zauritua. Horrelako gizartean bizi gara zu, orai hasi zara, baina horrelako hitz zitzeginen du askotan hemen, zoritxarrez horrelako asko gertatzen delakot, ez? Eta de bueno, pues izan dugu, kasu hau, hor, eh? Or, hipoitu, hi, oi, izan da borroka bat, borroka bat, ez? fatxa bat zuktore gire golpean, fatsak atzakatu dituzte, buru hau bati, baina ez da, zer Eta gainera, hoi, ez da, ez da, salatzen ere, ez da, berri bezala ofizialki ematen, ez? Eta pues horrelako gauzetan gaudetan gero, E, poliziek badute eskubidea beti, beti arrazoia dute. Lege mosa, lege dela eta beti arrazoi dute, igual da, edo zen gertatuta. Gara, kusiko duzu, nola zenbatetan hitz eginen dugun uneen une, une inguruan ere, horrela, horrela gustora daude, gezurrian bizin... Beraiek dute beti eskubide guztiak eta gainera gezurrera biltzen dute, eta koldarkeria eta denak, eta gero uizitzen dire hor daudela polizia dago errepresio egiteko, eta polizia da pobrea jipoitzeko. Aberatsak poliziak ez ditu inoiz jipoitzen. Eta gainera modu desberdinean tratatzen ditu, batzuk eta bertziak. Nago, bueno, pues langileak eta langileen semialabak eta langileen aitetamak. Izeten gana pues guk beti galdu egiten dugu mundu hortan, baina ezin duguna da, oraindik erran hori demokratikoa direla, eta ez da gizertabak izer. Hombre, izeten aldugu, bueno, errepresioak igual isilarretziko gaitu, baina narrazoiak endu favorez, eh, ez gara tontoak. Hori da, ba ez dakit zerbait gehiago falta zaigun, bai, audifonoak, zer gertatu da audifono. Ba, ba, no, <coughs> ez, lehen hau ukitu dugu gaia hemen, gertatzen dena da, bueno, pues, eh, beti bezala, alde batetik errepresio izeten dugu kalean, beste batzuten lantegian, Eta beste batzuten, bueno, pues, eh, antolakuntzan. Modan daude audifonoak. Jendeak erota sohorra hogara, <mai> zeren eta, bueno, inbertze musika eta inbertze bortxa, begarri gerota gutio entzuten dugu. Eta horrei, bada hor, konpaini bat edo ez egin orden edo mundu bat, ari dena audifonoa saltzen. Baina, gara, saltzea, izan normal da, eh, hori egitea. Zein da problema? Problema da, 6.000 euro balio dutela. Eta, gara, hori, ez da posible hoy está un unart, arte, hoy un es da. Eh? Eta bueno, pues hoy salatu egin behar dugu, eta horren kontra egin behar dugu zeren, eta ez da genik baino, noi produzitzeko, horretaik, amarretai batekin, ere izango zen nahiko, hoi, ordaintzeko. Hor badago, trampa garre bat non bait, eta hoi salatu egin behar dugu, zer guri, e, denak beste, gure etxaiak, klaseko etxaiak, eta lan etxaiak, eta diru etxaiak, horra gertzen direnean, gukor, zerbait egin behar dugu, horiek ezin digute guri kendu, gure erretirua, normalean gehienak e, so so, zahartuz bezala, gero eta gehiago sortzen so zarrilako ez. Eta, bueno, pues, hau eskutartean dugun zerbait da, eta hau landu behar dugun zerbait da, baina nola baitene, hor gertatzen ari dena, aztertu behar dugu, jende horren inguruan jakinarazi, zertan gauden eta bueno, pues aurrera egin horrekin mozteko. Bengoz ikusiz gainera jendearen eh, eskubideak hor daudela eta hemen komertzio komertzioa dela antolatu eta ezin dela probetxu igatra, bueno, biharretan dauden zenbait jendeen gandik. Bueno, ba, ez dakit horrela itxiko dugu gaur elkarrizketa, placer hutsa izan da. E, ba, gaurkotasunean pilpilan jarriko naiz em, gaurtik aurrera, eta, bueno, ba, urrengo astean ez, urrengoan ikusiko dugu elkar, ez? Bai, ni bintzat, ongi banago, hemen ez ba, ezan dut eta... Ongi etorri da zara. gozara. Pozez, ezautu zaitu dela, eta, bueno, pues, segitu etortzen, eta hemen ikusiko dugu elkar. Bai, mi eske. Gainera, edo gauzei buruz ebe. Bai, ez, bai, bai, eta, bai, eta karriko dizkizut gai berriak, eh? Bale, bai. Hortaki. agur. Agur. Guazen orain, iruñeko udalaren azken albistekin. Coworkitz programaren bidez eskainitako hiri kanpamenduak antolatzeko eta garatzeko kontratuaren lehen luzapena eisleitu da 2008 an Enpresa eisleipidunak, sedena eta nabut, kanpamenduen kudeak eta janarien horniduraz arduratzen dira, lado gaita bederatzi mila euroren truke. Iruñeko liburutegi publikoek goizek orduetan irekitzen dute udak ordutegia ekainaren amabostean hasi eta iraiaren amalaura arte udaletxeko bederatzi liburutegi publikoak zabalik egongo dira sortzi tarditatik, ordu biak eta hogeita marrera. Iruñak turismo sektoreko elkartentzako laguntzak deitu ditu 2008an turismo sustatzeko eta dinamizatzeko jarduerak egiteko. Eskabideak aurkezteko EPEA ekainaren amazaztian amaitzen da eta online baino ez dira egiten. bueno, hau izan da guztia gaurkoz, mi azker berriz ere hemen egoteagatik, eta bihar elkar ikusiko dugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.